Egunon danori, orain bai pentsatzen dut. Egunon danori eta hasiera emon gadotzagu Gatikako udalaren ohiko osoko bilkurari. Lehenengo puntu modure, arteko akta onartzea hala badagokio. Aktaren gainean badako zue zeu zer? Bale, hurrengo punture pasatuko garez, alkatetza dekretuak. Alkatetza dekretuak batzordeetan... Onintxe barkatu. Onintxe. Bai. Onintxe. Bai. Akta sobarik, ez? Ez que ez dut entzuten, interneta oso txar. Vale, bai. Aktan ez da egon inolako gauzarik, oza, akta onartzen da. Beste galdera batekot, hauen grabetan dago. Oin dago grabetan, lehen ez da egon grabetan, Oin hasia grabetan. Bai, markatu. Sentitzen dut, orain badago guztia martxan, markatu. Venga, barriro atzera eta... Bai, markatu. Hauen grabetan dago. Oin dago grabetan, lehen ez da egon grabetan, Oin hasia grabetan. Bai, markatu. Bueno, egunon danori, eta hirugarrena eta ona, ja, hasiera emongo dutzegu Gatikako udalaren ohiko osoko bilkurari. Lehenengo puntu modure, arteko akta onartzea hala badagokio. Aktaren gainean badako inork ezer esaterik? Bale. Bigarren punture paseuko garez, alkatetza dekretuak. Vale. Alkatetza dekretuak batzordeetan informazioa eman genduen eta bueno, dekretu bardin-bardinak dira. Hurrengo puntua, hirugarrena, Bizkaiko emakumeen eta gizonen berdintasunerako lurralde sareara atxikitzea hala badagokio. Puntu hau, batzordean ere azaldu zen, eta diktaminatu zen plenora ekarteko. Eta diktamen hori irakurriko dut. Gaia, Bizkaiko emakumeen eta gizonen berdintasunerako lurralde sareara atxikitzea hala badagokio. Zioen azalpena. Bizkaiko Foru Aldundiak nahi du berdintasun sare bat osatu Bizkaian bertako udalerriekaz. Esperientziak udalerrien artean partekatzeaz aparte, baliagarri izango da sare horretan Gatikako udala egotea dirulaguntzak jasotzeko besteak beste. Plenoak erabaki behar duen akordio hau diktaminatu zen informazio batzordean termino hauetan. 1. Atxikimendua onartzea. 2. Gatikako udalaren ordezkaritza hau izatea. Arduradun politikoa titularra, Onintxe Amezaga Bilbao alkatea. Ordezkoa Arantxa Egia Iturregi, berdintasun zinegotzia. Eta arduradun teknikoak titularra Estitxu Aratxamendi Agirreurreta. Eta ordezkoa Gatikako udaleko langile bat, kasu honetan Maite de Frutos Laseka, gure gizarte teknikaria da eta bera ere berdintasun batzordean dago. Bozketa egin gendun eta aldeko botoak izen zirezan, GTIren partetik 2 boto, EAJren partetik 5 boto eta Bilduren partetik 2 boto. Diktamena aldekoa izan zen eta diktamen berbera ekartzen dugu plenora botatzeko. GTI. GTI. Bai. Bildu. Bai. Eta EAJ. Bai. Bai.
Orduan, atximendu testu hori, edari honetxe ematen dioz bat, ikako udalaren ordezkari baita bertako berintasunareko anuekin, egitasmoetan edo ikarri den izapide eta erabakiak erabakitzeko. Eta bidali. Iker, parkatu, ez da entzuten ez ebez. Ez eleke kangoso esarala. Ez eleke, Entzuten da? Babe. Entzuten da? Orain Ez bai, ebe? Hoi zauze. Bai? orain bai, Iker. Bai? Entzun egiten da, baina ulertu ez da egiten. Ebai, A ber, interneta dala gaiko orduko emakume zonen sarea kudeatuko duen organu egitasmora. Entzun da? Bai, Ez. gitxi gora bera. Bai, bueno, A ber, Rauleri idatzi dotzete zure kasuan ez dala ondo entzuten Iker, besteok ondo entzuten garez, baina Ikerren kasuan ez da ondo entzuten, zelan esaten dauen basare honetara Gatikako udala atxikituko dala. Hori da esan dozuna, Iker. jarraitu eta. Bale, hurrengo puntu modure, laugarrena, eskaerak eta galderak. Ez dakit norbaitek zeu zer daukon esateko, aurrera, Maia. Alberto, kaso. Bai, Alberto. egunon guztioi. Egunon. Lehenengo eta behin zalantza bat argitzea edo zalantza baten argipena eskatzen dugu. Gonbidatuak izango ditugu gaurko plenora, okerrezpanago, bai? Eta zergatik esaien sarrera mon aurrez aurrekoetan bezala, gonbidatuak egoten dira pleno osoan zehar. Zergatik dauzkagun beste gela batean, eta nolabait salto egin beharko dugu beste gela horretara, eroekin elkartu ahal izateko. Ez aldute aukerarik plenoa osorik jarraitzeko gure gela berean, hori da zalantza. Hori, egia behingoz ja bueltatzen garen aurrez aurrekora, egia aukera dugun horretarako, ze ikusten dugu baliabide teknikoak eta dauzen oztopo teknikoak askotan kalte egiten dutela. Hori iruzkin bat baino ez da, guk baduzkagu lau galdera. Lau galdera, hiru galdera eta dei bat. Lehenengo galdera da, ikasturte berria hasi dela eskolan, eta udal gobernuari eskatzen diogu, alduen neurriraino azaltzea eskola berriaren prozesua, eskola berriaren gauzatze hori zertan dagoen. Uste dut, azkenengo berriak orain dela 2 hilabetekoak izan zirela, eta harrezkero ia aurrera egin duen zertzo baite horrek. Hori lehenengo galdera. Bigarren galdera, aurrekontuen gainean, ja laster hasi beharko dugu horiek jorratzen, ia udal gobernuak zein asmo dituen, egutegirik edo daukan aurreikusita, eta zein izango den Gatikako herriari eskainiko dion prozedura. Eta hirugarrena, mahastiko kontuaz eta aferaz, azkenengo berriak, ia teknikoen ondorioak zein izan diren, horren gainean ze informazio berririk dagoen, eta hori nahiko genuke jakin. Eta azkenik, deia egin nahi dugu, urriaren 8an ingodan deskonektatze deialdiari, nolabaiteko oi hartzuna eman nahi diogu, eta besterik ez. Ederto, Alberto. Bale, joango naz puntuz puntu erantzuten.
Auzotarrak, bai? Bai, Iker? Es que Ez datu entzuten. la de esperana eta holakoa. Oído oyente. Ez dut ulertu. Se me está yendo internet. Es que, hola, sin nada. Vale. Alberto, ez dut entzun zure ekarpe. Zure galdera. A ver, es que, así no. Bueno, Albertoren galderei erantzungo diet, hasi da, Iker, ez baduzu entzuten, igual proposamena bat izan leike, igotea pleno gelara, bertan Nekane eta Arantxa dauz, eta eurek kobertura ona dike, eta oso ondo entzuten dake. Orduan, bueno, badakigu ez dela egoerarik aproposena, baina bere bai dauzen neurriak errespetatu behar doguz, eta Honin zezazu entzuten. Parkatu, zeukidoen nik endute, bai, bueno, bai kerreri proposatu dotzet hori, gora igotea, ze Arantxa eta Nekane pleno gelan gauz daude, eta bueno, hor 3 pertsona sartuten direz, beraz, idazkaria bebai horre sartuten bada, ba fenomeno. Badakit ez dela egoera proposena, danok nahi dugu bueltatu aurrez aurreko bai batzorde eta bai plenoetara, baina egia da bere bai, bueno, momentu honetan dauzen araudiak bere bai errespetatu behar dugu zela. Gauza askotan aurrera egin dugu, nik uste dut, baina momentuz aforoak direzenak eta bueno, esperantza dekogu laster bueltatuteko lehengora, baina momentu honetan gure pleno gelan teknikariak esan da, ez dakogu sartuten guri gustatuko jakuzen pertsona guztiek. Espero dugu hurrengo hilabeteetan egoera hau aldatutea danontzat, ez? Aforo kontu hauek. Orduan, Albertok galdetu dauzen galderari erantzunez, lehenengoa komenta dau herritar batzuk eskatu dabela sartutea pleno honetara, eta badakizue pandemia aurrera joan ala, aukera emon zala, herritarrei buzoneo bat egin zan, norbaitek sartu nahi badu plenoetara, egin alzuela, udaletxera deitu, eta udaletxetik gure informatika teknikariak ematen dotzola sarrera plenoetara. Plenoak, bueno, teknikariek egiten dauena da plenoak, ez dakit hau igual txarto esaten dut, baina nik horrela ulertuta daukat, YouTube kanalaren bitartez emoten dira eta edozeinek ikusi ahal ditu, eta gero, bueno, grabazioak direzela eta teknikoki eurek esaten dozkuen moduan egiten dugu, ikusi egin aldirez hori YouTuberen bitartez, eta gero eurek parte hartzen daurienean ez da grabatzen. Hau, berton aurrez aurreko plenoetan egiten gendun bezala, grabaketa lotuten da. Orduan, erea holan egiten da, teknikariek holan esan da, ez? Ikusi, mundu guztiek ikusi aldau YouTube kanalaren bitartez, eta zuzenean ere bai, uste dut esan doztela, eta horretaztik aparte, gero, galderak egin aldabez, edo sartu aldira plenora, baina grabak eta gabe. Hau, berdina egiten zan, presentziala zanean ere bai. Orduan, egoerak behartuta, oin holan enbidu. Aforoak direzela eta esan dozuna, Alberto, nahi dozuela lehen gora bueltatu guk bere bai, baina komentau dudan moduan, aforoak gorantz joan izen diren einean,
nik bebai gure teknikariakaz berba indot, gure pleno gelako aforoak direzela, eta, bueno, momentu honetan, bai zinegotziak sartu algarez, baina horretatik aparte ezin egon alda publikorik, teknikaririk, eraman behar badugu. Orduan, bueno, gure esperantza da, hurrengo hilabetetan ja, bueno, aforo kontuaren aldetik, maskarilla espada bere, aforo kontuaren aldetik gauzak zabalagoak izatea eta danok egon ahal izatea. Bale? Guk ere nahiago dugu, azkenean hau ez da, bueno, erosoena, baina tokatzen zaiguna da. Bestalde batetik, galdetu dozu ere bai, ikasturtea barriro hasi dala, eta eskola barria dala eta, bueno, apurbet informazioa edo berririk badagoen galdetu dozu. Zuk esan dozun moduan, orain dala hilabete pare bat, ez dakit izan zen ekaina edo uztaileko, ekaineko batzordeetan, komenta gendun, zelan hezkuntza departamentuan batzar batera deituak izen ginela, bai Gatikako udala eta bai Gatikako eskola. Orduan, apurbet egoeran ipinteko, batzar horretan esan ziguten eskolan, mesako eraikinan enpresa batek katak egin dituela, hormetan eta zutabeetan, jakiteko eraikuntza horrek dituen momentu honetan daukan egitura eta zimentazioaren aldetik eta aproposatan mantentzeko edo hobeto zan botatea eta berriro egitea. Batzar horretan, bai konfirmatu ziguten, katak egin direzela, informe tekniko bat dagoela, eta bai ikusi dutela, horrek mesa eraikinaren bulegoak ziren eraikin horretan, horre izango zen eskola barria, eta dibizio horiek, pilarrak eta dauzen moduan gaur egun distribui dute, ez direzela aproposenak eskola barriaren txat. Orduen, eurek proposatzen zauriena zan, dauena bota eta barria egin, leku berdinean. Honek ez zuela suposatzen epeak direzela eta gehiago luzatuko denik, ez ezer, guztiz kontrakoa. Askotan, dauenak, kalte gehiago egiten dauela ondo ipinten, bota eta barria egin beharrean. Orduan, argi eta garbi ikusi zuten, hori zala egoera, ez? Eta, eskola ados egon zan, eskolakoak, eta udalak bere, txosten teknikoak hori esaten bazuen, ez dakogu zer esan handirik nahi duguna da, hoberena Gatikako eskolaren zat. Eta gainera, epeetan luzatzen ez bada, nahiko lasaitasuna egia da, epeak luzatu eginten ari direzela, guk nahi duguna, baino gehiago, eskola barrian nahi dugu. Hau lan izan da, uda pasada, eta pasadan, ez dakit segun izan da, pasadan ostiralean edo guenean, hezkuntza departamentutik dei bat jaso genuen, batzar batera deitzen, eta batzarra dakogu bihar eguena Bilbon, eta esan dozkuena da proiektua egiteko zelan da pliegoak egiten ari direzela. Lizitazioa ateratzeko pliegoak egiten ari dira, proiektuaren zat. Orduen, gugaz batzartu gura dabela, eta, eskolari bere bai informatu dietzelan deitu dozkuen, emoten dau, ja aurrera pausoak dauzela, eta proiektuagaz hasten direzela, ez? Orduan, hori da eskolaren egoera gaurko momentuen. Bestalde, komentau duztezu bere bai, aurrekontuak. Aurrekontuak direzela eta ja batzordeetan, oki gendu zen iraileko batzordeetan, komentau gendun, udal gobernu taldeak
aurrekontuak direzela eta lanean hasiko dala. Eta, bueno, aurten egin gura dogule, bai idatziz egiten dugun busoneoa normalean partaidetza prozesu herritar guztiok parte hartzen dugun prozesua irekitzeko, baina bere bai ikusten dugula, batzuten erantzuna ez dela oso handia, eta zelan aurten ideia dela ere bai, telefonoz edo herritar batzueri hurbiltzea, purbet bai pertsona nagusien artean eta bere bai euren ideiak eta jakiteko orokorrean zelako sentsazioak dauzen, legealdiaren erdian gauz gitxi gora bera eta satisfazio maila hori jakiteko ere bai, bestalde aurrekontuetan zer ikusten daben zer egin leiken, eta prozesu parte hartzaile horretan ere bai, kolektibo ezberdinak sartuteko aukera izatea, ez? Eta, horretan gabiz, batzordean esan gendu moduan, oseak, urrengo batzorderako proposamenak edo dako guzenean, orain arte egin izan dugun moduen, zauekaz berba ingo doguz eta hitz egiten joango garez. Bale, hirugarren galdera komenteu dostezuna, zan maastikoren azken amasti obren eta azken berriak, ez? Hau ere, batzordean apurbet komentau zan eta estenatokia saltzeko apurbet, badakizue, maastin obrakari direzela, abuztuan elkartea etorri zen, Butroiko elkartea, eskaera diferenteak eginez, kartel bat ipintea horre Butroin, hau Alberto zeube komentau zen duen, ermiteko aldatzen hortikora direkzion kontrarian hainbeste jente dola eta badugu kartel bat ipini leku bizibleago batean edo, hori izan bai euren eskari bat, hori egin dugu ipini da, suertea badakogu eta jenteak kaso egiten dutzen. Beste alde batetik, auzotarrak eskatuta zeuden, alde batetik maastiko obrak direzela eta beste alde batetik maastiko bidearen, Butroiko bidearen apurketak direzela eta. Momentu horretan, presidentea zan Jon Sierra etorri zen, Iñaki Garaizarregaz, udaletxera, horregin zaurien eskari batzuk, honek hain zuzen ere, eta gero egunak aurrera joan ahal izana, abuztuko azken astea, iraileko lehenengo astea izen direz, irailaren batean auzotarrak kamioiak lotuten dabez, ikusten daure oso kezkatuta dauz, hor dauen trafikoagaz eta horre egiten ari danagaz. Irailaren bian bere bai ostirala hor badauz arazo batzuk. Irailaren 3 zapatuz nik hitz egiten dute telefonotik Butroiko auzotar bategaz, izuzkogaz, eskatzen telefono barria presidentearena, ze presidentea aldatzen dabe, berak emoten dozte unai presidente barriaren telefonoa, eta azaltzen dozte oso kezkatuta dauela Butroiko auzoa obra honen gainean. Unai presidente barriagaz hitz egiten dut, eta denbora apur bat eskatzen dotzet, ze nik neuk gura izan daben obratara joan ikusten zer gertatzen ari dan. Orduan, astelen horretan joan ginen obrara, astelena 6 uste dut, irailaren 6 arkitektagaz eta obretako zinegotziagaz, Jonanderregaz, eta hor arkitektak informe bat emitiduten dau, bizita horretan, non esaten dauen pertsona hauek eskatutako lizentza proiektua gauza bat esaten dauela, eta gero egiten ari direzena beste bat dala. Orduan, auzotarrek esaten zauena alan izen da, kezka hori eta eureri esker ere bai konturatuten garez, edo joaten gara bertora eta ikusten dugu zer gertatzen dan,
eta arkitektak informe tekniko bat emiti duten daun, zelan Butroiko Maasti finka horretan relleno batzuk egiten ari direzan eta proiektuak ez da uspatzen relleno batzuk egingo direzela. Orduan, hori holan izen da, Unai elkarteko presidenteari deitzen dotzet, asteazkenean, irailaren 8an batzeako eta honi buruz hitz egiteko telefonoz geratu nintzen moduan. Batzar horretan, Gaztetxokoan batzen gara, elkartearen partetik dator elkartea bera, presidentea, bokalbi eta abokatua, Gatikako udalaren partez aholkularitza juridikoa eta aholkularitza teknikoa datoz nirekin, baita obretako zinegotzia Jonander Bilbao, eta Mikel Larrazabal GTIko zinegotzia. Batzar horretan, lehenengo esaten dodana da, obrak geldituta lotuten direzela. Geldituta lotuten direzela, ze eurek aurkeztutako proiektuan ez dator rellenoak egingo da bezala. Orduan, Gatikako udalak egiten dutzu rekerimentu bat, informazio gehiagona, zer rellenoak sartuten direzenean, erakundez, Gatikako udaletik gorako beste erakunde supramunicipal batzuri eskatu behar dakea baimena. Kasu honetan, urari eta Bizkaiko Foru Aldundiko ingurugiroko departamentuari. Orduan, Gatikako udalak eskatzen diote hau subsanatea eta dokumentu hauek. Bitartean, beste auzotar batzuk hor egiten dauri ez eskariak, baina, azkenean, orden apur bat eroateko eskatzen duguna da, interlokutore bakarra elkartearen partetik, apur bet ordena eroateko, ez? Eta erantzuten jake, elkartearen bitartez hitz egiten joango garezela batzar ezberdinetan, eta dakigu zen momentuan gauzak, joango garezela informetan. Hau lan izan da, obraren aldetik, argi eta garbi geratzen da, obra lotuten dela, eta ostirala irailaren 10ean enpresa hori etorten da, eta hartzen du notifikazioa lan obrak lotuten direzan. Hortik momentu horretatik aurrera, Maastin obrak lotute dauz. Horretatik aparte, hori da obrarena. Aholkulari juridikoak bebai esaten dozgu hau grabea dala, txosten juridikoa jartzen dau falta grabe bat dala, eta falta grabeak direzenean expediente sancionador bat irekiten da, eta ireki da, eta enpresa honeri santzio bat ipinidako. Eta, obraren, orain momentu honetan, itxaroten ari gara, subsanazioko dokumentazio hori eurek entrega arte. Momentuz itxaroten ari gara. Bai, elkarteagaz barriro barikuen, oingo barikuen 30 batuko gara, eta, eurek ez komentauko dugu bebai, zelan daune egoera hori. Aparte, beste galdera bat auzotarrena da aktibidadea, ez? Obra, emoten dau, argitu edo bidean gauzela. Eta beste kezkazan aktibidadea. Aktibidadea dala eta nik bai eskatu dut, bai aholkulari teknikoari eta bai aholkulari juridikoari txosten bat. Txosten bat jakiteko aber aktibidaderik egin leiken Maastin, ez? Ikusita, dagoen egoera eta, ez dakit, aspektu horretan, bai gura geunkeoki txosten bat eurena. Eta, eskatu nien, eta, oraindik ez toztea emon, baina egoera horretan gauz. Eta, horretatik aparte, expedientea danon esku dau, udaletzean, hainbet pertsonak eskatu dabe, eta danok dakozue eskuragai.
eta, bueno, enean eta gauzak argituten doazen erara, bai elkarteagaz eta bai zuokaz, batzordeetan eta batzarretan komentauten joango garez. Vale. Eta azkeneko galdera, komenteu dostezuna Alberto Urriak sortzian, deskonektatze prozesu honetan, ondo ikusten dugu. Ez dakit batzordean ez gendun honi buruz hitz egin, baina beti ere berba inaldugu eta komenteuten dugu eta pega barik. Eta nire partetik hori da. Bale, hau lan izenda, beste galderarik Mikel, beste inok? Bai, loniko parkatu arazo teknikoak eta gertatu dana eta hori, entzuten da ondo, ez? Oso ondo. Alberto, bai, onintzeren erantzunak ondo ikusi ditut eta ondo jasoko ditut. Baina, deskonektatze prozesuaren inguruan, galdera zin zen? Bai, urriaren 8 deialdi bat dago, enpresa elektrikoei edo aurre egiteko, orain presioaren eta elektrizitatearen kontura, badago deialdi zabala dago horretan, bai? Orduan, horretarako deialdia egin duen. Horretxo bat, birgorazi deialdi hori badagoela. Dena den, ongi etorri, onintzeke egindako erantzuna, ez dugulako baztertzen, baina alderdien arteko, adierazpen bat edo sinatu edo adostu bat izatea. Datozen egunetan, guk horri forma edo eman nahi diogu, eta zuen eskura bai GTI, bai EAJ-aren eskura utziko dugu idazki, ia adierazpenik edo, sinatu aldugun elkarrekin. Hori orain arte egin izan dugun moduen, Alberto, prozedimendu bardina, beste kasu batzuetan ere bai izan duguz adierazpen ezberdinak, egin saiatu algara bat bakarra egin eta prozedimendua orain arte egin dugun moduen. Lehenengo barria danez, hori. Bale, ez dakit Mikel, zauz errezateko izan zara? Ez, gaia pasada, enik buturiko asuntuari buruz komenta guri zen dut, hemen ikusten dugula, maietzetik gu kontzejalak eta udaleko parteideak ez garala entera azkenengo ordura arte handagon, kakanazte edo esan albada, nire ustez horrela da. Eta gero konturatu gara, orain jentearen presioan inguruan eta ez dakit askotan igual ez dugu interpreta ondoegi, baina uste dute bertoko auzokida dagozela guztiz kezkatuta da topiko bat. Oso urdurik honeaz asuntuaz eta gero eta egunek aurrera uste dut errozoin faltan ez dagozela. Hau espedientea, okiko ditu kostuak promotorentzat edo bat edo beste, baina bidea ikusten dut aurrera joatekoa dela. Eta hemen asuntua da, kontzejalak ez dugu berba egitea baino. Azken baten, bai aktibitatea eta bai zera, eta bai baimena obrak egiteko, alkatesan eskuan dagola. Eta bai, nik ulertzen dute, onintzek bere responsabilidaden arabera, ardura okiko dola. Baina, ez dakit, urdurik danok egoteko proiektua dela uste. Bai, Mikel, eta ez dakote asko gehituterik zure berbetara, ni bai egon nazela agostuan auzotarrakaz kontaktuen,
hasiera batean, ze hau ez da oingo gauza, ja abostu, nik uste dut uztailekoa azkeneko astean, hortik, enaz akordetan ja buruz, baina, bueno, telefonoz nik auzotar horriekaz egin dut berba, eta euren kezka, ba, bueno, helerazi zen dozte, eta hasiera batean kamioiek hasi ziren Dobaran auzotik sartuten, Iñaki Garaizarregaz egon nintzen hainbetetan berbetan, gero eurekaz hitz egin genduen, aldatu esan genduen hortik ezin zirezela sartu, Butroiti sartu behar direzela, eta, bueno, eusotarrak esan dozku zen gauzetan, ba, ibili izan garez, ba, gure bulego teknikoagaz gainean, eta, ba, esaten, ba, oie, ausotarrak akauen gehien ikusten dauriena da, berton dauzelako egun guztiken, eta egon zitezea adi, aber zer pasten dan hor. Azkenean, bulego teknikoak bere, bai, bueno, badakizue lizentziak emotea ez da diskrezionala, azkenean legeak beteten badau, ba, emonin biduz, baina egie da, ba, ni oso kezkatuta nahuela, danon moduen, ni pentsaten dut, talde guztia eta danon moduen, eskerrak emon behar dotzeguz auzotar hauei, ba, hor ganean egoteaitik, behar bada, ba, erak ez direz izen batzuko berenak, baina ulertzen dut azkenean, ba, batzuetan noperak gure ez dauena egin gure, ba, bainin berdala, ze, bueno, ba, ikusten dozunean zauzer egiten ari dela eta ez direzenen igual konturetuten aurrekoak, ba, egin behar direzela gauzak, eta hor, bai esan behar dut, ba, eskertu, horreri auzotarreri, baina, ba, bueno, kasu honetan, bai eginda, ilegalidade bat eginda, eta bueno, momentuen ikusi dugunean lotu direz obrak eta multa eta dana emon jakie, baina ikusi egin beharko du aurrerantzen, ia horrek erakunde supramunicipalak bere bai baiurak eta bai Bizkaiko Foru Aldundiko ingurugiro departamentuak zer esaten daben oneri, baina, bueno, segimentu egin beharko dako, ze badin dutzuen legea beteten badabe, ba, udalaren partetik be, ba, ikusi beharko aber zelan egiten dugun, ez? Baina, bueno, bai emetik larazi eskerrak Butroiko auzotarrei, ba, egoteagaitik hain zur pendiente eta udalari holan abizatearen. Bale, ba, hau holan izen da, amaitutzat moten dugu Gatikako udalaren ohiko osoko bilkura, eta Raul, nahi dozunean hitza ematen dotzegu auzotarrei.